Eta hori, izan bezala, talde honekin harremana dauka. Eta nahi duzuet planteatu egitea hiru talde, eta talde batean elkartzea kirolarekin harreman handirik ez duzuenok, hau da, ez duzuenok apenas praktikatu, lehia bezala, aiziati bezala, izat kirola ikusten duzuenok beste perspektiba batetik. Gero beste talde bat, kirola praktikatu duzuenon artean, kirola zentzu aiziatiarekin erlazionatuta, ez kompetizioarekin, eta beste talde bat, kompetizioarekin harremana duzuenok, edo izan duzuenok. Orduan, honekin bukatutzat emango dugu saioa, nahi baduzue zerbait galdetu edo pasatuko dizue mikroa edo bestela esan bezala bukatutzat emango dugu. Kasu hortik, lehenan bat. Euskal coaching-a zuek zein zizue? Nahi zuetna, igual bizka izena, por ejemplo, futbol basi euskal mundu nahi zuen, ezta? Euskal coaching esaten zagoena, kirol elkarti begira, da hori ez, saio horiek euskaraz era normalizatuan emateko asmoa edo. Egin ditu futbolean, eta futbolean normalean ni joaten naz, Mikelekin, entrenatzailearekin, baina beste kirol batzutan ere egin dugu zerbait, adibidez, ziegoenan egin genuen arraunarekin, saio batzuk eman genituen euskaraz, eta egiten duena itxarrik zeintzu horretan da, hitz egin horretan adituak diren pertsonekin, kasu horretan ziren izuntzako entrenatzaile pare bat, euskaldunak diren, eta normalean euren klubetan euskaraz emateko ditura dutenak, euskaraz egiteko ditura dutenak, eta hori izan genien, laguntza bat ezkuten zirrenan hango elkartean saio batzuk euskaraz emateko. Eta Zaldibarren ere bila gabitxu txirrindularitzarekin antzekoa egin dugu. Euskalderekin hitz egin genuen, ea saio batzuk eta hango umeekin ematen zituzten, hango elkarte bat badago, txirrindularitza elkarte bat, eta saio batzuk euskaraz emateko konprometitzen ziren, edo ez da pixkat itzarria ditzen da hori gestionatzen. Esan bezala futbolaren kasuan gileu ere sartzen nahi zerbitzuaren barruan, baina asmoa da kirola izoteketan hori egiteko. Gero, beure badak izuden baliabideak, entrenadaren euskaldun ere, baina guztia ez da erabiltzen, ez da? Horreri, gero jarraipen bat egoitzazue, edo egiten zuen evoluzio bat, edo gero behin aplikapik dama, edo da un entrenamiento más que hacen plan diferente. Zerbitzua da, adibidez getxo ikusi duzuen hori, eman genuen egiten, saio bakarra, baina bi taldeaz, egunero hernietan, talde bakoitzarekin, eta era konpartituan, bi talde saio berean. Orduan, kulturalik ez duzu aldatuko gauza handirik ez, baina hor getxoko udala kontratatu dituen, eta bere asmoa zan, elkartei sentsibilizatzea eta ikustea posible dela saioei euskaraz ematea. Ez zuten helburutza jarri oiturak aldatzea egiterako saio bat egiten direla
ohitura aldatzeko. Beste leku batzutan ezberdin izan da, adibidez Leioa kirol elkartearekin lan egituen hainbat saio, eta talde bakoitzarekin lauzpago saio lan egiten. Orduan hor, gauza gehiago lortu ziren, ohitura aldetik ere, euskara erabiltzeko aukera gehiago eta zentzu horretan lortutako gauzak getxo baino gehiago izan ziren. Gara plate bat kuriosidade atletik da gai, ikusten atletiko kategori inferiora totalan, igual talde hartzita, bai, itzen dela euskeraz eta, baina gero azteza egoten kategorize, eta ikusten dela euskeri ez dagoela emoten lago importantzia ikusten duzku benik eta hane euskeraz iruke odakizue. Ekipo printzipalen nagusen filtretazioek atletiken, euskaldunek asko dira, da kuriosidade atletik jakitzeko zuen arten euskera zaitu zuen euskalduna zairen arten dugu, euskara izlako roioa dugu zuen holako aspektua da. Uste baino gehiago egiten da, gure kasuen hor bi gauza gertatzen dira, zerbait hori planteatzen dugunean, esan dut duten entrenatzeik begira planteatzen dugula, adibidez udal bat datorrenean, pizka bat kilo lardura dunarekin eta hitz egiten dugu, euskara dunarekin bebai, eta esaten dugu, hau esarri nahi dugu, baina entrenatzeik euskaldunak dituzten taldeetan. Porque entrenatzeik erdalduna bada, ben mailetan oso atzara gara egiteko da, sentsibilizazio puntua, eta gure eguna da hori aldatu. Gure kasuan lehenengo taldean kontrakoa gertatzen da, entrenatzaile guztiz erdalduna dekogu eta berak esaten duzu euskara erabiltzeko, baina txuki maio bezala. Orduan, berak gure egan ez dut eragin handirik zentzu horretan ez. Eta gure artean, nahiko erabiltzen dugu esan. Ohitura kontu bat ere da, askotan eta pik jakin hori espadoko ohitura ez duzulako egiten, baina beste kasu batzutan bai egiten dugu ez. Eta nik esango nuke, plantillatik gutxi gora bera uniko 50 edo jakingo duela, eta erabilera izango dela berrogei edo berrogei bai, eta berrogei edo erdara, nahiko erabiltzen da barruan. Eta, zimar, eskerrik asko aguanta ezarren, pizka luzia egin da, baina bintzate gustora egon naz, eta espero zuek bai.